wiki bat da interneten txintzilikatzen duzun orrialde bat, eta azkar eta errez aldatu ahal duzuna. Edozeinek egin ahal duela orrialde bat zerbaiti buruz. Noski baimena izan behar da eta ezer ez da borratzen. Eta wikian baita ere jendea bizitatu aldu zuk egindako gauzak, eta orduan berak jasoko du zure informazioa. Eta jendea bizitatu duenean, dago dago gauza bat, eta hor aldizu mezu bat bidali. Eta gero zu jartzen dizu mezu bat duzula eta irakurri ahal duzu.